Kaixo, uno, gu Mikel Crespo, Jokin Eskolar, Xabier Dañobeitia, Juango Gaizkotxea eta nine Uñigo Fano gara, eta txingaero ateli buruzko aurkezpen bat egingo dizuegu bideo honen bitartez. Hasteko errikirolen eta txingaero ateli buruzko informazio labur bat azalduko dizuegu. Errikirolak usadioz Euskal Herriko nekazaritza giroan egiten diren kiroletako disiplina guztiak dira. Kirol horietako batzuk Euskal Herrian sortu dira eta han baino ez dira egiten, baina beste batzuk munduko hainbat tokitan egiten dira. Modu batean zein bestean. Adibidez, ba, sokatira eta izkora. Txinga eroatea Bizkaian, Gipuzkoan, Araban eta Nafarroan txinga izeneko pisuekin egin izan da beti. Kirolariak, jonetorreak eginez, plaza izenez ezagutzen den distantzia ahalik eta aldi gehienetan bete behar du. Modalitate honi buruzko lehen berriak mendazierakoak dira, batez ere Bizkaian egiten zen. Pedro Urizar Barrena urteetan aritu zen txinga eroaten, eta haren hitzetan, modalitatea errotetan sortu zen, errota pisu edo eta errota txinga izeneko 25 eta 50 kiloko pisu handiak erabiltzen baitzituzten. Baina gerran eta gerra ostean utzi egin zioten txinga eroateari. Gerra ostean, probak herri eta auzoetako jaietan izan ziren, baina oso leku jakinetan, batez ere Bizkaia. Materialari dagokionez, txingak 50 kiloko gizonezkoentzat, 25 kiloko emakumezkoentzat eta 35 kiloko juinietan zilindro itxurako burdinazko piezak dira eta burdinazko heldulekoa dute. Lebro zilotxak hauek dira. 30 cm altuera, 30 cm diametroa, heldulekoak 50 cm altura izan behar du eta 22 mm lodiera. Gainera, laua izan behar da. Kirolari bakoitzak pisu bereko horrelako bitxingak eramango ditu, bakoitz esku batean. Nabarmentzekoa da modalitate honetatik iparraldean ontzi eramatea sortu egin zela, non ordea 41 kiloko tupinak arraiatzen diren. Instalakuntzei dagokionez, txinga eroatea herri zein hirietako plaza irekietan eraman ohi da aurrera, non 28 metroko luzera bimarrekin markatu egiten den, parte hartzaileak joan etorriak segurtasunez burutzeko espazio nahiko agutziz. Horrela gofroa, frontoietan eta probaleku bere ziren batean ere gauzatu daitezke. Materialaren parametroak alde batera utxita, txingetan ezagutu beharreko oinarrizko arauak honako hauek dira. Lehenik eta behin, parte hartzaileen ordena zehazteko sorteo bat egingo da. Behin sorteoa eginda, epaileak prestesatean parte hartzaileak irterako posizioan jarriko dira eta txistu antxutean ibiltzen hasiko dira. Bira eman alizateko plazaren amaieran dagoen marra zapaldu beharko dute eta nahi duten erritmoa jarraitu ahalko dute, beti ere pesak lurrean utzi gabe. Egindako metroen neurketa pesa bat lurrean ustean edo jaustean egingo da. Azkenik, aipatzekoa da deskalifikatuak egongo direla txinga jaurtitzen badute, korputzaren atal batekin apoiatzen badute, edo eta eskuetan produkturen bat botatzen badute. Teknikari dagokionez, proba aurrera eramatea erraza eta naturala egiten da, guztiok eskuetatik pisuak zintzilik eramatera ohituta gaudelako, herri kiroletako eskola lehiaketetan aurrera eraman ohi den froga izanik. Horrela, disiplina honetan, besoak luzatuta eta kulunkatu gabe eramaten dira gorputzaren alboan, posizio hori mantenduz ibili behar eginez, txingen pisoaren ondorioz. Halaber, garrantzitsua da txingari behetik atz lodiarekin pintza egitea, hauek irristatu eta labaindu ez daitezen, eta gorputza vertikalean ondo eramatea ere, bestela egin beharreko ahaleginak eta lesionatzeko probabilitateak handiagoak direlako. Bestalde, taktikari dagokionez, disiplina honetako estrategian, probako kadentzia, abiaduran eta erritmoarekin asmatu behar da gure ezaugarrien arabera. Izan ere, besoetan indar handia duten kirolariek nahiago dute astiroago joatea beheko gorputzadarrekin esfortzu handiegia ez egiteko. Eta eskuetan indar handirik ez dutenak bestalde, guztiz kontrakoa, ahalik eta denbora laburrenean metro gehien betetxa bilatu. Heziberriko etapako helburuak eta edukiak aztertu ondoren, Euskal Herriko jolas eta kirol tradizioetan parte hartzearen inguruan hitz egiten da, inklusioa sustatzearekin batera. Guzti hori mugimenduaren kulturan eta baita gorputza eta ezpenen barnean sartzen dira. Honetan oinarrituz beraz, parte hartzaile guztien premiei erantzuten zehatuko gara, arauak eta materiala adinbako txari moldatuz, esaterako Bizkaian aurra 6 kilogramoko txingekin egiten dute. Horrekin batera, ludikotasuna eta elkarren arteko lana sustatzeko, ariketa kooperatiboi, kompetitiboi baino prioritate handiago bat emango genioke, kutsu kompetitibo horrek sortu alduen estres maila murrizteko.
Ariketa kooperatibo baten adibide bezala, proposatuko nuke denbora jakin batean guztien artean ea zenbat metro egin aldituzten. Inklusioa sustatzeko adibidearekin jarraituz, itxu bat izatekotan kordel baten laguntzarekin eta horri helduz, beste eskuan txinga izanez eramango genuen aurrera ariketa. Beste alde batetik, interdisziplinartasuna bultzatzeko inteligentzia artistikoarekin eta marrazketarekin lotuz, txingak erabili beharrean konak erabiliko genituzke, talde ezberdinak eginez barkatu eta bakoitzaren taldekide batek bidai bat eginez, irudi bat eratu beharko dute kono horiekin.